Kaixo, jirafa naiz? Afrikan jaio nintzen, amatxoren sabelean, 14 hilabetez egon ondoren. Ugaztuna naiz, beraz. Jaio eta ordu gutxira korrika egiteko presnengoen. Hortik aurrera oso azkar hasi nintzen. Amatxorekin eta aidekin bizi izan nintzen talde txiki batean lehenengo urteetan. Gaztea bilakatu orduko beste ahar gazteekin bizitzera joan nintzen. Orain, heldua naizela, bakarrik bizi naiz. Aintzinean, nire familia handiagoa bazen ere, orain 8 espezie bereizten dituzte gizakiek. Angolar jirafa, Masai jirafa, jirafa erretikulatua edo nubiar jirafa besteak beste. Sabanetan, belardietan edo baso irekietan bizi naiteke. Bertan, elikatzeko hosto, lore eta fruitu ugari aurkitzen ditut. Baina guztien artean, akazia da nire gogokoena. Beraz, animalia belarjalea naiz. Ur asko edaten dut iturri bat aurkitzerakoan. Horrela, bizirik irauten dut, hain lehorra den ingurune honetan. Lehorreko animalirik altuena naiz. Nik 5 metro baino gehiago neurtzen ditut. Eta gizena ez banaiz ere, hain naiz handia, zein 1000 kilogramo pisatzen ditudala. Ezaguna naiz, nire lepo eta hanka luzeengatik. Adar itxurako 2 tontor txikiak ditut, osikono deritzonak. Larruan, orbaen bereizgarriak ditut, laranja, marroia edo ia beltza kolorekoak. Ilea berriz, krema kolorekoa dut. Koloretan ikusten dut, eta entzumen eta usaimen zorrotzak ditut. Buruaren 2 aldeetan begi handi eta puztuak ditut. Mi luzea dut. More iluna. Hau bai berezia, ezta? Gauean ez naiz lotara joaten. 10 minutuko lo kuluska txikiak egiten ditut egunean hainbat aldiz. Guztira, 3 ordu lo eginez. Gehienetan zutik egiten dut lo. Eta atzeten banaiz, begi bat irekita uzten dut, harrapakari bat gerturatzen bada, erraz ikusteko. Beno ba, uriturri deigarria ikusi dut hor aurrean. Edatera noa ba, agur! Jirafa modura? Lo geratu altzara inoiz zutik? Eta, aldakizu zenbat neurtzen duen zure mihiak? Hurrengor arte, agur!